Ekonomia eta enplegua. Esan, hasi Xabier, hartuko dituzuen hiru neurri oso zehatzak Gipuzkoako eta enplegua eta ekonomia bultzatzeko. Bai, kontuan izanik, Gipuzkoako enpresen 185 enpresa txiki edo ertainak direla, gure lehen neurria izango da enpresa guzti hoiei doako aholkularitza zerbitzu publiko bat eskaintzea. Nazioarteratzen laguntzeko, berrikuntza proiektuetan laguntzeko, beraien bideragarritasun azterketak egiten laguntzeko, baina zerbitzu hori orain arte enpresa handiek jasotzen dute beraien finantziazio bideetatik, baina guk uste dugu Gipuzkoak baditula baliabideak, baditula nahiko eragile, informazio hori guztia jaso eta enpresei doain eskaini ahal izateko. Bi, sustapen ekonomikoari begira, gaur egun langabezian dauden pertsonetatik, eta Gipuzkoan langabezia beste herrialde batzuta baino txikiagoa da, baina Gipuzkoan dauden 45.000 pertsonetatik, heren bat pasetxo 50 urtetik gorako pertsonak dira. Pertsona horiek merkatuak nolabait baztertuak utzi ditu, eta oso zaila da beren kabuz merkatuan lana topatzea. Kasu horietarako, alegin berezi bat egingo dugu erakunde guztietatik, eta pertsona horiei lan duina bermatzen saiatuko gara. Oso zaila izango da guztientzat dena bermatzea, baina aleginak egingo ditugu bereziki 50 urtetik gorako pertsonen enplegua bultzatzeko. Eta, hirugarren neurri zehatza, baztertuta dagoen eta prekariotasun gehien jasaten duen hirugarren kolektiboa emakumeena da. Emakumeek asko eta asko zaintzara dedikatzen dira, lan baldintzak kaskarretan, eta diputaziotik lehen egin dugun bezala, orain ere saiakera egingo ditugu, gure eskaintzan bidez, emakume hoien lan baldintzak duinagoak izan daitezen. Oso ongi. Bai, Eusko Alderdi Jeltzalearen ikuspegitik gu garbi daukaguna da, Gipuzkoak daukan sare ekonomiko eta industriala osotasun badela, ezin dela berizi, ezin dela parte bat esan da, esan, parte bat ez dut kontutan hartuko, ez dio lagunduko, eta enpresa txiki bakarri lagunduko dira. Ez hori, ejertzizio artifizial hori egiten du izugarri Ezker Abertzaleak, eta bere kudeaketan azkeneko lau urtetan hortik jo du, baina guk uste dugu Gipuzkoako enpresa estruktura osoari lagundu bat zaiola. Biztan da, txikiei atentzio berezia emanaz, baina ozen kasutan guk proposatzen dugun lehenengo neurri zehatza izango litzateke urrengo legealdian urtero 50 milioi eurotako partida bat jartzea sustapen ekonomikorako. Eta hor, egingo litzateke Gipuzkoako enpresa guztien lehiakortasuna bultzatu. Dauzkaten erronka guztietan. Hasi produktu berriak, hasi merkatu berriak nazioarteratze ikuspegitik, eta dauzkaten erronka berri guztietan programak martxan jarri, Foru Aldundiaren laguntzarekin, euren eskutik, eta esaten dudan bezala, enpresa sare osoak. Hortik aurrera, guk uste dugu Gipuzkoan eduki ditugula pare bat arazo industria eta enpresen ikuspegitik. Lehenengo izango litzateke, enpresetan dagoen konfliktibitatea, dagoen giro txarra. Eta guk uste dugu, horretarako, eta programa bezala bultzatuko dugu urrengo legealdian, langilek parte hartu behar dutela enpresen kudeaketan. Eta hor, transparentzia bat egon behar dela, eta dinamika berri bat martxan jarri behar dagoela enpresetan. Eta hortik aurrera, parte hartze hori baita lezotu nahi dugu, enpresen kapitalera. Uste dugulako horrek ere, langileen presentziak enpresen kapitalean, ekarriko diola txertatze bat eta mantentze bat enpresari Gipuzkoan. Azkeneko urtetan, IES joan diren enpresa bat baino gehi eduki dugulako, behintze propiedaden ikuspegitik. Eta beraz hor, programa zehatz bat martxan jartzeko proposamena egiten dugu, eta bukatzeko, uste dugu baita ere, berrikuntza eta ikerketa arlo horretan apustua ezinbestekoa dugula, eta apustu horretan egiten dugun proposamen zehatza izango litzateke agentzia bat jartzea, koordinazio agentzia bat, nano eta bioteknologietan, batipat transferentzi bat egon dadin ezagutzatik, alegia adibidez ikerketa zentru eta zentru teknologiketatik, enpresetare. Guk uste dugu hor, utxune badagoela, eta aldi berean Gipuzkoan potentzial handia daukagula, eta horregatik agentzia hori martxan jarriko genduke, eta hori da gure hirugarren neurri zehatza. Oso ongi, zerbait aipatu nahi baduzue, minutu bat izango duzue bakoitzak, replikarako, eta beste gai batera pasatuko gara, baina lasai. Bai, zuzenketa bat, nire ustez, garrantzizkoa dela,
Markelek orain txaipatu du, bildu, Ezkerra Abertzaleak ze kudeaketa egin duen diputazioan. Eta zuzendu behar zaitut, diputazioan ez da Ezkerra Abertzalea egon, bildu egon da. Eta bildu Ezkerra Abertzalea baino gehiago da. Eta kudeaketa ez du soilik Ezkerra Abertzaleak egin, bildu bere osotasunean egin du. Beraz, aurrerantzean eskertuko nizuke, iragandako irurte hauei zuzendu behar bat zaitzue hori egitea bildu bezala. Bi, egin dugun alegina, izugarri izan da enpresa guzti laguntzen eta bi datu emango izkizut. 2011an Gipuzkoa Foru Aldundiak, diputatu nagusi zeinela, diputatu Gipuzkoako Foru Aldundiak enpresei emandako diru laguntzak 281 enpresek bakarrik jaso zituzten. Hiru urte behan dugu, 2014an 789 izan dira. Lehengoak gehi beste 500. Beraz, enpresek, enpresa askoz gehiagok jaso dute diru laguntza bilduren kudeaketakein, EAJ-aren kudeaketakein baino. Eta langileen parte hartza aipatzen duzu, ongi etorria. Ez dakit gogoratuko zaren, guk aurkeztu genuen sozietaten zergaren, bai, sozietaten zergaren foru arauan, justu bultzatzen genuen langileen parte hartzea eta horregatik kenkariak aplikatzen genituen sozietaten zergan. Zuek izan zineten proiektori atzera botatzen dutenak, eta zuek onartutako foru arauak ez du inolako pizgarririk langileen parte hartzerako. Bai, azkeneko puntu horrei erantzunez esango duke bilduk egin zituela proposamen horiek, sozietaten zergan eta beste hainbat eta hainbat. Eta guk askotan kritikoa izan gera eta garbi daukaguna baita ere da orain harmonizatu behar daukagula hiru lurraldeetan eta kontekstu hortan kobratzen dut hori, baina nik garbi daukadana da hurrengo legealdian gu balin badaukagu ardura, parte hartze arlo horretan, kenkariak eta hobekuntzak martxan jartzeko, guk aldortatik bintzat posizio hori mugituko dugula eta mugimendua egingo dugula. Hori zalantzarik ez dutela eduki. Beste aldetik, Ezkerra Abertzalea bildu zer dan, nik garbi daukadana da, Ezkerra Abertzaleak daukala pisu nagusia eta lidergoa EH Bilduren baitan, eta horregatik esaten denik Ezkerra Abertzalea. Zatik benetan, gu gainean negoziaketetan eta pixka bat EH Bildurekin eta Bildurekin harreman eduki dugunean, azkenean, Ezkerra Abertzalearekin hitz egin behar duzu, bera daukelako egintea mugimendu guzti horretan. Hortik aurrera, nik oso garbi daukat hori eta esperientzia kortara eramaten hau. Beste alde, enpresa handi eta txiki, nik garbi daukadana da, eta Ezkerra Abertzaleak eta Bilduk azkeneko lau urteetan eduki duen jarreraren isla nagusia niretzako da, ba hor, kopuru ekonomiko batzuk negoziatu genituela, hurrengo legealdi, 2014-tik aurrerako kudeaketa bat egiteko, negoziaketa bat egin genuen aurrekontuetan, eta hortik aurrera ere, ba, hainbat faseetan, eta negoziako eta horietan Ezkerra Abertzaleak dokumentu bat pasatzen zuen. Eta dokumentu horretan esaten zuen azan, enpresa traktoreen bidea ez zela Gipuzkoaren bidea. Horrek esan nahi zuen, EH Bilduk zeukala lehentasuna traktoreak etzek ez ziren enpresen eskutik, eta ez horren beste, edo, inolaz ere ez, enpresa traktoreen eskutik. Eta nik uste dut hori dela, horretak izaten duen, diskriminazio artifizial bat egiten dela, kontutan dukita gainera, enpresa traktore horiek daukatela sare auxiliar oso importante bat, eta sare guzti horrek daukela importantzia ez. Sare auxiliarra, laguntzailea, eta baita ere, enpresa traktoreak produktu propioa daukatela.